Ni Irunetu bihar naiz, famili medikoa naiz eta Auritzeko osasunetxean egiten dut lan. Eta gaur hitz egiten dut pixka bat osasunean edo eguneroko kontsultan nola sartzen aldugun genero ikuspegia edo generoarei buruzko hausnarketa txiki bat egiteko. Orduan, hitz egiten dut alde batetik generoak ze eragin duen pazienteen osasunean. Gero beste alde batetik ere, langileon generoak ze eragin duen gure lanean, edo nola egiten dugun lan, nola harremanatzen garen pazientekin edo gure artean. Eta baita ere, pixkatxo bat ikerketan ze eragin duen generoak. Bai, ikerketa proposatzerakoan ze generotako personak hautatzen ditugun, eta baita ere ikertzaileen generoan. Helburu nagusia da begirada pixka bat irekitzea, ikustea generoa badela gauza estruktural bat, eta beraz eragiten diena puntu guztietan iaia gaixotzeko prozesuari eta gure lanari. Eta saiatu nahiko nukena da jendeak genero ikuspegi hori txertatzea bere egunerokoan.